Generoa COVID-19aren alderdi guztietan aintzat hartu beharreko elementua da, bai krisiaren kudeaketan, bai gaixotasunean eta baita botiken eta txertoen ikerketan ere. Sindemiaren hasieratik ohartarazi zuen Osasunaren Mundu Erakundeak funtsezkoa dela genero ikuspegiarekin aurre egitea egoerari. Besteak beste dei egin zien gobernuei eta erakundeei emakumeek parte hartu zezaten erabakiguneetan eta lantaldeetan, baina azkenean salbuespena izan dira. Paradoxikoki krisia ondoen kudeatzen ari diren lekuetan, azpimarratu duten arrakastarako gakoetako bat komunikazioa izan da, eta hori lidergo femeninoarekin lotu dute. Gaixotasunaren ikuspegitik ere, emakumezkoak baztertuta egon dira. Gaitzak askoz gogorrago eragiten die gizonei eta horregatik haiengan jarri da bereziki fokua. Baina emakumezkoek askotan arrisku handiagoa dute kutsatzeko, azken finean haien gain gelditzen baitira zaintza lanak eta oinarrizko zerbitzuak, eta horietan birusa harrapatzeko arrisku handiagoa izaten da. Hori baieztatu zuen Espainiako Osasun Ministerioak egindako azterketa serologikoak. Sendagaien eta txertoen ikerketan ere beste behin haurdunak eta bularra ematen dutenak baztertuta gelditu dira saio klinikoetan. Hala, txertaketarekin hasi direnean adibidez, ez zeukaten nahiko ebidentziari jakiteko haurdunei eta bularra ematen dutenei nola eragingo zien. Aipatutako guztiak egiturazko arazo baten adibideak baino ez dira. Genero bazterkeria osasun eremuan, gure gizarteak daukan erronka handienetako bat.